2000 lagun bildu ziren larunbatean Gasteizen Garoñako zentral nuklearra itxi dezaten. Segurtasun nuklearrerako kontseiluak zentralaren egoerari buruzko txostena emateko astebete falta dela eta Espainiako gobernuak jarduteko baimena luzatuko dion erabakitzeko berriz hilabeten José Luis Rodríguez Zapatero Espainiako presidenteari egindako promesa betetzeko eskatu zioten. Egia da, itxi beharko luketela, batez ere ikusita, bere momentuan kanpainako promesa bat izan zela, hauteskunde kanpainakoa, eta ikusita, Arabak gehien bat, eta Euskal Herriak gehien bat itxi nahi duela. Herriak orokorrean zentral nuklearren kontra goten dago. Nik uste dut itxiko dutela. Nik uste dut PSOEk eman zuen hitza, baina ez dakit beteko duen, baina jendiagatik uste dut bultzatuko dutela ixteko. Esperientziarik ez daukat, baina logikaki pentsatzen baietz izango nuke, baina esperientziarik ez dute zen denbora erakutsi digu logika ez dutela erabiltzen. Euskal Autonomia Erkidegoko eta Espainiako patronalek energia premia argudiatu dute zentralaren jarraipenaren alde egiteko. Argudio hori guztiz deusostatu zuen Alberto Friasek, Eguzkiko bozeramaileak. Borondako zentral termikoa 800 megabatio daukat. Garoña bakarrik 400, da txikiena momentu honetan funtzionamentu daudena Estatu Espainolean. Horregatik, momentu honetan suministragiko aldetik da 1,1 bakarrik. Eta alde horretatik ezin da 1,10 igo faktura elektrika. Horregatik, gezurra hutsa esateko, edozein gauza ez da posible esatea.